Donostia, beti bezain eder, beti bezain dotore, goikaldetik ikusi dugu, eta errepidean, hor duzu, goitzok amaik aterdietan, irretera puntuan, Mikele Bartoli, Abraham Olano, lehen aipatu dugu, gure ordezkaririk indartzuena izan daitekela, eta pelotoia, 188 txirrindulari izan dira, Zumalakarregi, etorbidetik abiatu direnak, 24 talde guztira, munduko kopako 6. proba, munduko kopan, aurreneko irutokietan, Bartoli, Sorensen eta Logan Jalabert daude. Eta hemen ez direnak, nik uste ez direnak gutxiago direla, direna baino, aipatzekoak behin-behin, eta hor, ba, Jan Urrik, turre irabazi duen Alemaniar gaztea, aipatu beharra batetik, Bjarne Riis, bere taldekidea bestetik, eta Marco Pantani, turrean podiuma zapaldu duen gizona. Iñaki Artzaguena da hemen, Iñaki Artzaguenak zuratu izan du aurreneko kilometroetan, hori ora bidean, banderatxoa jetxi bezain pronto alde egin du Euskadiko bizkaitarrak, eta oraindik ere, hauek grabatutako irudiak dira, baina oraindik ere Iñaki Artzagunak hor jarraitzen du lasterketa buruan, 8:20 erreferentzia izan da aurrenekoa, Orio gainean Inigo Txaurre da poltiko gizona, pelotoiari denbora emanez, pankartapean bigarren izan da pasaitarra, 20. kilometroan izan dute, Orio gaineko pankarta, hortik Zarautzaldera jo dute, Zarautzen tarteko elmuga, eta gero mea gaigo dute. Iñaki Artzaguena, Azpeitiko tarteko elmugan da, hau da 46. kilometroan, diferentzia gorazi joan, pelotoia artean lasai baitzen, eguraldi beroa, eguzki indarrean, eta hor duzu aldea, pixkanaka, pixkanaka gora. 8:20 ikusi dugu, orain 14:30, Euskadiko Iñaki Artzaguenarentzat. 82an egin zuen debuta, Zaldibarkoak, ontze taldearekin, 3 egin zituen, Manolo Saizen aginduetara, orain, Txomin Peruenaren, aholkupean, bigarren urteari da egiten. Iñaki Artzaguena, irudietan, beti bakarrik, lasterketa buruan, hor duzu, Bentaundin sartzen, Tolosan, barnekaldetik, 100 kilometro egin ditu, Donostia klasikoak. Eta zuzeneko iruditan gara. Bai, beren helua betetzen ari da eta bueno, ba ni gustu dut Jaizkibel pasatzeko mon egongo dela, bera badaki ba helmugara llegatzea imposibilea dela, ta ordu ba bueno, helburua da aldan denpora gehien horaguntatu eta Jaizkibelen jende guztiak ez gastatu, bai, orain dipa kilometro batzu kontatzen mundu delako Jaizkibel ostean eta ordu ba ni gustu dut Jaizkibel pazientzia zigon eta bueno, ba ventajatxo bat pasatu eta gero bueno, hori renta hori ba top ordun bai, Jaizkibeletik aurrera topera tiretu, ba aldan kilometro gehien agutatzea gorra aurrean. Uste hori da helburua Euskadi taldeena eta bueno, ba hori ba lortzeko modu dela. Hor da lasterketa buruan Iñaki Artzaguena Zaldibarkoa, 28 urte aurreko hilaren bukaeran eginda, 6. urtea profesionaletan. Esan bezala, 3 urte egin zituen ontzen, gero afizionatuetara bueltatu behar izan zuen. Afizionatuetan, lasterketa ugari irabazi ondoren, berriro ere profesionaletara pasatzeko modua izan zuen Santa Clara taldearekin. Iaz Euskadira etorri zen, eta Euskadin 2. urteari da egiten Iñaki Artzaguena. Txirritura jonek, Marino Lejartakinok baino ezagutzen du, inguruko adelako, arazo izan hori ditu, udaberrian eta... Bai, alergia bastante arazo egiten du, eta baina untxazten da berentza tempora honena, eta, bueno, beruekin da bastante ondo boldatzen da, eta, ja, ba, alergian problema bukatzen dire, eta mentik eta, bueno, ba, Buelta Espainia bukatu arte nintzen dira bere dela, hori dela berentzako tempora da jarri duen lan buzti, eta, bueno, gaur gauza gondo urtetzen ez, da arrasa, bueno, erasoa jo eta aurrera jo, eta egin beste kilometro ospaitia. Lehenengo biharra, ba, bueno, ospain bida, eta beha lortu du, eta, bueno, ba, ja lortu duen ospaitea, ba, gero, ba, permisoa eukin bida peloto egina, permisoa eukin du, eta diferentzia, ba, oso undia eta du, eta, bueno, ba, ezin ezko, ba, nik usten dut, berron da 80 kilometro, ba, bera bakarrik buruan egon da, gehien ez be, ba, bueno, ez daula guain di, beren forma tope-topera, ze kontu nukin bida, bueno, korre egiz duela korri du. Tour de Francia eta Tour de Francian ez bakarrik ez du korri du, bezak hor denporan be ez du karrera ikorri du behin. Eta, bueno, eurentzako lehenengo karrera, usten da, zizela Bilafako karrera eta bar, eta, bueno, antik aurrera bez du karrera asko korri du, baina apurka-apurka forma hartzen jungo dire, eta
horregatik ba bueno, ez dego lagoaintiko lago fondo mailan ba errestasun hundirik eta bueno, azkeneko kilometrotan ikusten dut hemendik aurrera ba oso txarto pasatuko dela. 140 kilometro inguru daramatza Iñaki Artzaunak, lasterketa buruan hasiera-hasieran alde egin du. Diferentzia handiak izan ditu alde, 22 minututik gorakoa lortu duen alderik handiena. Eta orain aipatu bezala, hor ikusi egin beharko da zenbat denbora irauten duen. Bai, nahiago izan dugu antolatzaileen erreferentzia jaso, ezinezkoa baitzen gora eta bera arte handi horrekin ibiltzea eta azkeneko guk hartu duna Oiartzunen izan da 11 minutu eta 10 segundukoa, baina geroztik propelarekin batera gelditu gara. Azkenekoa jaso duguna 9 minutu 7koa. Momentu honetan Iñaki Artzaguna doan leku horretan aldapak 110ko porcentaia du, 110 bada zerbait. Eta bestela begiratu Iñaki Artzaguenaren pedal kolpeari. Ez da zuti jartzen, ez da tente jartzen, baina indarka aldun moduan doa jaizkibelen gora Iñaki Artzaguena. Elmuga bulebarrean balego, urteroko ibilbidea eginez, orduan bai ondo. Kamino. Bai, nareta benik ustun dut, ez tegit nahi lagatuko zela, eh? Hortxortxe benik usan. Diferentzia askararia bajatzen duen azkeneko kilometrutan, eta jaizkibelen goitik pasatuko da, ba, diferentzia oso gutxikin. Hamar, ba, ikusten da, jaizkibelen askarri hongo dela, eta selezioa importantia hongo dela, segurazki jaizkibelen bebai, eta orduan, ba, bueno. Diferentzia asko galduko du. Berak, hori ba ulertuta deko eta bueno, alegitzen ari da, bueno, ba pasatzen. Eroriko bat markatu Marino, eroriko bat izan darain Jaizkibelen gora, oso abiadura murritza zen, 36 dozala, Mateo Borsato hain zuzen ere, berriro zutitu eta ipini da bizikletaren gainean. Aipatzen duzu bezala azkar txamar adirea igotzen eta txirendulariak pixkana ari dira maldan gora gelditzen. Hor segitzen du Iñaki Artzaguena, jende dezente ikusi dugu hor tarte batean Jaizkibelen. Naiz eta Jaizkibeldik helmugara kilometro asko diren, gaur jenderi gehiena, normala denezala, Oriamendi igoera horretan dago, pilatuta, jende dezente egoteko ere, gaur giroa, itxalean behin, zoragarria dago. Iñaki Artzaguena lasterketa buruan, pelotei buruan, mugimendua. Bai, la fase le justo corredoren badoi hor. Pantzelaren terraje ematen diot. Ritmoa jartzen eta ba Jaizkibel loop beti urtero bezala oso fuerte hasi da. Gutxi gora bera diferentzia Iñakik ba 8 minutu inguruan dago, ez dakit hor beratxoa, baina 8 inguruan dago eta goitik ba 8 biliko da, justu xamari biliko da goitik pasatzen. Gutxi gora bera ba diferentzia askari batzen modue, ba, kilometroko minutu bakaltzen mugunen gara. Ez da bantzela ez, hemen datorren da Franseko gizona festinakoak ere, hasi dira gertzen, baita Telekom taldea ere. Beraz, Abraham Morano ere, hortxe ator. Asko luzetzen ari da Fermin tropel nagusia, oraindik 30-40 baldagun gelditzen dira, baina atzean eragozpen handiekin ikusi dugu David Etxabarria, baita Chris Borman ere, Loran Jalaber ere ezin esan aurrekoekin bat eginda dijoanik, pixka bat atzerazkago dago, ez du denbora askorik galdu, Johan Mutxi ere hortz ikusten ari gara, momentuz kontakturik galdu gabe, baina besteak, baina eragozpen handiak orakin igotzen ari dira txirrindulari hauek. Iruditan, bekaldean hor duzu Iñaki Artzaguena, bakar bakarrik, Jaizkibelen gora, baita pelotoia ere, horren badirudi pelotoian, ritmoa ahuldu egin dutela, pelotoia berriro ere biltzen ari da, lehen momentu batean luze jarri dute aurrean zidodazen gizon horiek. Eta Iñaki Artzaguena hemen bekaldean honek gogorna pasatu, horrendik ere geratzen zizkio kilometro batzuk gorako, horrendik ere bada hor zerrigoa, baina Jaizkibelak alde honetatik tarterik gogorna hasieran du. Orain bai, ipurdi altzata Iñaki Artzaguena, manila razpitik hartuta. Bai, parte gogorna egon du eta hor dago lasaitasun bat, deskantzo bat eta gero ba bueno, hor azkeneko partea gatzako igortzea, pizkat erraza hau da eta ikusten da ba bueno, ja
gorputzea minutekola, postura berdinekin beti biltzen eta euskal lasetasun bat nahi duela. Eta, bueno, ni uste ba aleinduko dela, bueno, pasatuko dela goitik. Ekozio bihar batzean, erasen modu, oin da Andrea Tafi jarri dela hor ritmoa jartzen. Raro da hor muso fazean gatzen, ni uste dut, ba, problemat ba badekola, tuguretik, tuguren bezala bat, bueno, asiren ondo bili zan, baina gero bat besta ondo bili eta raro da muso fazean gatzen, ni uste dut, mapei taldea, igual igotzen ez, baina dana sumatute, ba, favorito, niretzat talde favoritua dela, garaipena lortzeko. Kontu neukin de, ba, bueno, talde horretan dauzela oso korredore importanteak, muso kontu neukin de, muso goina parte txibiko ez da egit, larron du deien, baina Van de Bruk, Tafi bera, Kamentzin, Dal Nardelo, nire korredore importanti dela, eta garaipena lortzeko posibileak, bai, festina taldeak, zer esanik ez, oinik ustean bezala, birenkekin, ba, bueno, igotzen da, korredore oso ona dire, baina gero, ba, pixkat, klasika mailan baiztri olako espertuak eta hori ba zer esan adeko. Horre, Abraham behaurrean doie, direnken ritmo hori aguntatzen eta hor ritmo hone segura aski pelotoia ondoa buskatuko duz, birenkek da ba, ritmo oso fortea jartzen ari da bata. Denbora dezente dara ma, Richard Birenkek, ritmo aldatu eta bizi-bizi, Abraham Olanok momentuz ondo utzi dio, hor dator baita Rebedin, la franzet aldeko gizona, eta Marino Lejarretak aipatu dizkizue mapeiko gizonak. Udo Pouls berak ere horreski zuen tartetxo horretan mapeik taldeko gizon bat aipatu digu. Daniel Nardelo, zandu Udo Poulsek galeten ari begira kontutan hartu beharreko gizona izan daiteke da. Iñaki hartzegoena, orain dikere aldapa gora. Eta atean bere bila Roberto Conti jarri da. Bueno, Conti ere ageri da beraz. Conti haundia. Giroa eta turra egin ditu horten. Bera izan da dudarik gabe. Giroan ondoen ibilitakoen artean, gero turrean azaltzea lortu duen bakarra. Iñaki hartzegoena, Richard Bigen katzean. Baina, gogoratu jaizkibetik, iruru eta hemen 8 kilometro geratzen direla. Eta... Niko landeko ba, jaizkibete gainetik bakarri pasatzea. Hor diferentziak azkar jaten ari dire, gutxi falteako ja jaizkibete gainea pasatzeko, baina atzetik oso azkar datoz eta nik uste nepa lortuko duela pasatzea, baina diferentzia hondikin oso diferentzia txikikin, atzetik birenke urran datota. Hemen atzean Baldutxi ikusten ari gara, Van den Broek, Eulot, Andrea Noer ikusi dugu, Felix García Casas, Atzikseko zirindularia ipatugu, Andrea Noe dela, Kelme taldeko Fernando Eskartin ere sartu da, Didier Rus, Loran Probotxar, guzti hauek lehen da biziko talde honetan daude, baita Manuel Beltran ere, Tosnik, bat egiteko ordezkaria, unta berrogeita zazpi dorsala da, aurrerako... Josepe Tartagia. Ahora Nolano ere ikusi dugu, eta gero eta metro gutxiago faltazaizki aurreko hauei, gailurrera iristeko. Inigo, La Francekoa Andrea Peronda, ez? Atzean gaude, ea Bitor Bengoetxea pixka bat aurrerago eramaten gaituen, berehala konfirmatuko dugu, Rabo Bankek ere beste ordezkariren bat sartu du aurreko talde honetan, Erik Decker hain zuzen ere, Fernando Eskartin ikuste Kelmeko ordezkari bakarra dela, Mapeik beste txirrindulariren bat sartu du aurrean, eta orain txe horretu ditugu, biditu, bata Rebelin, eta bestea irurogeita hamabost dorsala, Farrika Bizian gainitu ditu txirrindulariak eta bien bitartean aurrerako Birenke ikusten ari gara hamabost bat segundu hartuta. Beraz, La Francek bi gizon dara matza. Pasa da Iñaki hartzeuena pankartatik, jaizki belen da. Lasterketa burua, bigarren tokirako, Richard Bigenk momentu honetan, kronometro hor duzue. Gogoratu, elmugara hortik irurogeita hemezortzi kilometro dituztela, kilometro asko dira. Aurtengo ibilbideak ezpaitu zer ikusirik aurreko 16 edizioekin. Aurten aurreneko aldiz ibilbidea era bat aldatu dute. Aurten munduko txapelketa izango da Donostian eta txirrindulariak jakinaren gainean egon daitezen txirrindulariek berta-bertatik probatzeko aukera izan dezaten munduko txapelketa jokatuko den zirkuito berean egingo dituzte aurtengo klasiko honetako azken kilometroak. Tafi, Andrea Tafi klasiko manua hor duzue, bere atzean Roberto Conti dator, jaizki belen gora martxa bizi-bizian pelotoia, Iñaki hartzaguena pasada lasterketa buruan, Iñaki hartzaguenak lortu du neurri batean bere helburua, ez du meritu makala, Zaldibarkoak, Richard Bigen, kasarre,
zakigu, motozalearekin edo zeinekin doan azarre. Atzera begira. Badu zerbait, Richard Pigenkek. Eta hemen dator, pelotoi nagusia edo talde nagusia. Andrea Tafi eta Roberto Conti buruan direla. Oso azerre, Richard Pigen. Zerriaren amabian. Munduko txapelketa hemen, Euskal Herrian, Donostian. Lau minutu eta hogeita bost segundura beste zaldotxo bat etorri da, amabost, amazazpi bat txirrindulari, tartean Pascal Richard. Aiartzagunaren iesaldia bukatzera doa. Bai, eta momento, bueno, ja ez ardu ez da, baina momento, txar samarri eze, oain gentsuritzketa igon bidabe, eta horre barik ez topetzen dena guntatzen moren godanik, espada lasei hotzen aurrean mitzat, ez topetzen dena guntatzen moren godanik, eta ostera atzen gatuko da, bakarrik. Festinako gizonak, Didier Ru, Logan Brochard, Bortolami ere, hor ikusi dugu, sartzen. Bukatzera doa gaurko protagonistaren bakarreko ibilia. Iñaki Artzagona harrapatu dute. Beraz, 167 kilometro inguru egin ditu, bakarrik Euskadiko bizkaitarrak. Lasterketa buruan jende gehiago sartu da, Tosnik, Deker, Bitezber, Eulot eta García Casas, hoiek ziren. Elkarrekin, eta hoiei, hiru gizon gehiago elkartu zezkie, beraz, bost gizon, gaintzurizketan gora, lasterketa, elmugarako 70 kilometro geratzen dira, hor duzu, poskotea, Tosnik, Eulot, Ezber, Erik Decker eta Felix García Casas. Eta hemen suerte txarra izan duena Fermin, Maximilian Estiandi izan dara, aipatu duzu, aurrean ikusi duzuela talde honetan, baina matxureren bat izan du bere bizikletan, eta bazarraren kontra amorrazioz bota du, ez du batek iterik izango aurreko multo honekin, beraz, hortzik elitzu da, atzikazorren beste multoaren zai. Atzeko zari, Juli ikusi dugu, baita Bartoli bera ere, Sorensen, Rominger, eta beste txirrindulariko gelditu dira, eta behar bada hemen gantzen uzketan esango dizugu zenbateko zen, bortekoak talde nagusiari atzeta dio zenbatorren. Hemen ari gara ikusten bien bitartean lasterketa buruan, boskotea talde itxiz, Tosnik hau ere ez da badazpadako denboraldia egiten ari aurten. Telekon taldera pasada, hau du, bere den denboraldia Alemaniarrekin, eta inoiz baino hobeto dabil. George Tosnik, Austriako txapelduna, gainera bietan, bi disiplinetan, bakarka eta errepidean. Bosten atzetik Fermin, beste txirrindulari asko abiatu dira. Hortxe dikoa Andrea Peron bera, saeko taldeko beste txirrindulari batzu ere bai, bostekoa Udo Pols ere bertan sartuko da, azkenean amaur bat txirrindulari ere badatoz, Jon Odriozola ere ikusi dugu bertara inguratzen, Abraham Olano, Laurent Dufault eta beste favorito batzuk atzean gelditu dira, eta momentuz, boskotea atzeko garrapatu eta gero beste eraso bat. Hortxari gara ikusten, gaintzurizketan gora, boskotearekin bat egin ondoren, Festina eta Merkatone 1koa, Bitezber, Festinakoa ez dakigu, zein izango den, dena den, hor segitzen dute, Errojuzalek, Jo eta Ke. Turrean, lehenen aipatu dugu, aparteko ikuskitzena eman dutela, eta oraindik ere emateko moduan direla erakutsi nahi dute. Hemen ikusten dago infantriez, eta bueno, ikusten dago naztea dago da pixkat, oain dipa kilometrazko egatzen direla, eta ez direlako gauzak laur ikusten, da bena, bigarren taldea ikusten da bena zer mers, Bartoli beren aurrean, Lutenberger, da, bueno, talde horretan, segurazki, ba, bueno, lehen ikusi dugun bezala, usten dut Asis eta MGko bat iretzen ari direla. Batikeko Bruno Txengi alta betera nore hor da, jende asko da, talde honetan. Loran jela berre ere aurrera joaten ikusi dugu, Udo Pols ere bai, Telekom taldeko txirrindularia aurreratzen ari da, eta bi bitartean,
atzekoen artean ez dira ongi antolatzen ari, eta tartea hartuko dute aurrean zaiatzen ari diren hauek. Horan jela bertekin batera beste hiru txirrindulari izango ditugu berehala, bata Udo Bols bera da. Horan Tufok gurpila hartuko du eta baita Alberto Elik ere. Beraz, lasterketa buruan oraintxe, Loran Jalaber, Alberto Eli, Loran Tufo eta Udo Bols. Selekzio polita eginda, Roberto Laiseka ere hor ikusi dugu momentu batean. Iazko irabazlea, beraz, hor da, Udo Bols. Iaz ere aurten bezala uste dut, iaz ere postu polita egin zuen Gaztela eta Leon lasterketan, bigarren, aurten Oker Espainiz hirugarren edo bukatu du Udo Boltsek, lasterketa hori. Eta... Udo Boltsek iaz aldean aurten garaipen onak ditu. Iaz Donostiakoa hirugarrena izan zen. Iaz Gaztela eta Leonen etapa bat irabazi zuen. Horrela da bosgarrena. Gero bigarren bukatu zuen sailkapenean aurten. Ez du etaparik irabazi. Aurten ere podiuma zapaldu du lasterketa horretan. Hirugarren izan da. Iaz Turra amalaugarren bukatu zen. Aurten 21. Aurten ordea esan bezala garaipen ugari ditu. Gipingen irabazi zuen. Gero Estrasburgen beste proba bat, Euskal Bizikletan, Arratien amaitu zen azken etapa, garaipen ederra, eta azkenekoa Dauphine, Turraren atarian korritu zen, Dauphine Kriteriuma. Erne Fermin aurreko laukotearen atzetik, 17 gizon elkartu dira, Birenke ere tartean zen, eta orain Banestok egingo duen lanari esker, Abraham Olano 35 segundura zetorren taldearekin hurbiltzen ari da aurrekaldera. Beraz, lasterketa buruan laukotea ondoren 17 gizon 21 segundura eta 35era Abraham Olano eta beste favoritoak. Lau hauek ondo konponduko balira, Marino, honek gira une egingo luke. Bai, korre ona dire. Eta, bueno, ba, eskapada peligrosoa dago. Damaz kontu neukin, ba, talde importantea bezartu direla, gehien ez da, bueno, Lotus taldea, Telekon, 11, eta, bueno, Casino bebai. Oin, ba, atzien lan nahi biko due, zer esan nioz, ba, gehien ez be, ba, Banesto taldeak, eta, bueno, beste talde batzu bat dago zorro nahi teko, baina eskapada peligrosoa dago, eta atzean, ba, reazionatu askarren biko dabe. Difo Jalabert, Udo Bouts eta Alberto Eli. Eli Milano Sanremon bigarren izan zen. Iñaki Aiartza guena, oraindik hauekin batera dihoala ikusi dugu. Bat egin dute bi bultzo nagusiek eta orain behar bada beste zerbait gerta daiteke. Jon Odriozolak metro batzu hartu ditu talde honekiko, baina atzetik La François de Gieco beste txirrindulari batek ere alde egin nahi du. Gero eta diferentzia gehiago ateratzen ari da aurreko laukotean, minutu erditik gorakoa izan daiteke. Donostia da hurbiltzen ari direnean, esprin berezia hemendik 5 kilometrora jokatu beharko dute, ongi ari dira konpontzen aurreko lau gizonak, oraintxe jakingo dugu zenbatekoa den diferentzia. Ondo ari dira lanean. Difo Bouts, Jalaber eta Alberto Eli. Atzeko taldean Jon Odriozola. Jon Odriozolak esan dizugu aurten bere lehen turra egindu. Ondo egindu gainera, hasi baino bukatu hobeto. Saint-Étienneko errojoaren kontrako saioan 20. Izan zen. Ba, zerbait. Miracruz gainean, lasterketa burua. Laster sartuko dira zirkuitoan. Orain Kontxara doa zuzenean. Kontxatik Ondarretara eta Ondarretatik Zumalakarregi etorbide honetara. Hemen jendea txirrindularien zai jarrita dezente, denbora dezente darama jendeak. 23 segunduko aldea. Beraz, diferentziak ora doa, lau laguna bentzat. Joan Difo, Iaz Turrean laugarren, Espainiako bueltan bigarren, bai Turrean bai bueltan, eta pagaripen banal hortu zituen. Alberto Eli, egun bakarreko probetan pike modatzen den gizona da. Egun bakarrekoetan ezik, ez ezik, aurten, mini libre irabazi du, itzuli txikia.
indarra hundiko gizona da, ordoa, Jon Odriozola, batikekoa. Eta oraindik hor segitzen du karrera desorganizatute, erasoa da behit artez, eta horre, ba, bueno, horre guntzako bentaja, eta talde honentzako, ba, bebaike. Horrela, ba, apurka-apurka difentzio hori jate jungo direla, eta, bueno, ba, aukiliteke posibilitateak bat egiteko, eta orduan, ba, bueno, aukerak, ba, bueno, garaipen bila juteko, bai. Danak elkarri begira daude hemen, azeko tropelean, Christophe Mañenda, La François taldeko txirrindularia, Tosni jarritza joatzean, Mikel Zarrabeitzia eta Aitor Garmendia urbildu dira gora, baina aurretik loran jalabertuten ez, hauek ere ezin duten lanik egin, hemen ez dira onki konpontzen ari, eta zuen aurretik igarotzerako behar bada diferentziak haunditzen joango dira. Hemen denak ari dira bien bitartean pasatzen. Lasterketa burua dau, Donostian barrena. Lau gizon hobetan azkarrena, Jalaberda. Naiz eta urten Alberto Elik, Milano Sanremon. Garaipenak gertu izan zuen, han sartu zen, esprinan itxu-itxu. Esprinan joan zen hankaz gora Logan Jalaber. Ez Jalaber bakarri, gehiago ere erori ziren. Zabelek irabazi zuen edizioan. Bifo Eldi Jalabert eta Udo Bolt. Hor duzu Santa Clara, hor duzu Badia, Kontxa eta Ondarreta. Laster sartuko da Lasterk eta Kontxako pasealekuan. Hortik Antiguara. Eta Grose Gondartza berri ere bai. Azkatasunaren etorbidean. Bols, Difo, Jalabert eta Eli. Martin kalea da. Azkatasunan etorbidea horre eskubira utzi dute. Baldugu beste referentziaren bat, Inigo. Azkeneko 23 segunduko eman diguzu. Bai, oraintxe sprint berezia jokatzera dijoa zaurreko talde txorretan sartu direnak. Atzekoen atzetik jarri gara gu. Zuzendari guztiak ari dira euren txirrendulariekin hitz egin nahian. Minutu erdi ingurukoa izango da referentziaz, mazin kalean barrena dikoaz txirrindulariak eta zen azpila dagoen hemen zuzendarien eta epaileen autoekin. Rau antaldeko bigizon. Gure kronometro hor duzue, beraz, bueno, hortzen duten. Minutu erditik gora. Hogeita mago segundura pasada. Pankartapean, pelotoia edo eta aurreko taldea. Eundalaro eta laugarren kilometroan zegoen pankarta hori. Laster sartuko da. Donostia klasikoa. Munduko txapelketako zirkuitoan. Orantxe Kontxako pasealekuan, lasterketa burua. Hartzara jeisteko giro beha dago, bizikleta gainean segitzeko baino. Halere, hau ez dute horretarako aukerarik izango, harik eta proba bukatu arte. Hale, kostun da Rabon lan haiten ari dela. Zaurazki ba, bueno, aurretik, lehenengo biarra aurretik ez dekelako inor, eta horrela basilitekela jokatu garaipenerik, eta bueno, ba hori da lehenengo asmoa. Arrokin batein eta gero ba, bueno, aukera egitea. Eta bueno, ba, Raboan jarri du taldea lan aite. Hemen dator lasterketa burua, hemen ez taldaketari. Gero ez eta diferentzia hundiagoa laukotearen txan. Difo, Jalabert, Bolt,
Eta Albert Pelli, iazko irabazlea. Telekom taldeko alemaniarra. Jalabertek ez du sekula irabazi, Donostian, postuanak egindako txerindularia da, Jalaber. Laroi tamaikan Toshiba taldean zela, laugarren izan zen. Beste laugarren postu bat ere badu, hain orantxe. Pankartatetik, pasatzera doa, laugotea. Esaten ari nintzen, laroi tamaikan, laugarren izan zela, Jalaber. Orduan mundu kopa bigarren tokian bukatu zuen. Orduan Kondrestek irabazi zuen mundu kopa. 95ean ere laugarren izan zen Jalaber, Ereiaz 10garren. Diferentzia hortxe, minutu erdiaren bueltan. El muga pankartan talde nagusia 38ra. Klasiko gizonen artean, argitako Jalaber eta Frontiez izan direla hemen aurrekoen artean sartu direnak, beste batzuk, Bartoli, Musiu eta Txemil izaterako atzean gelditu dira eta zail izango dute aurrekoekin bat egitea oraindik hiru itzuli falta diren arren. Besteak beste, ezin alotuzeko txirrindulariak ikusi ditugu lehendabiziko talde nagusi edo pelotoi honetan sartuta, Pascal Herbe ez dut ikusi, baina beste guztiak bai, Bidenke, Dufo aurrenago dago, Loran Brochard, Neil Stephen, Didier Rus, Fabio Bortolami eta Félix García Casas, danak hemen aurrean sartuta daude, eta beste aldean, nik uste Euskadi jarriko beharko genukela, Iñaki Aiartzabuenak oraindik eutsi dio pelotoiaren erritmoari, baina ez dut uste taldekiderenik sartu denik onenen artean. Bakarra da, Euskadiko bakarra da, Iñaki Aiartzabuena taldearen atzekaldean jarrita pasada hemen, elmuga pankartan. Diferentzia 38, orain 40, 41. Mikel Bogerdek jarraitzen du holandako txapeldunak, hor lanean gogor. Raboban taldeak hemen, goratu talde buru bezala Rolf Sorensen du. Sorensenekin batera, Lutenberger, Breukin, Becker, Jonker, lanen ari den Boger, Morenhout eta Van Heswijk. Hoiek dira, Theo de Roiren aginduetara Rabobankek ekarri dituenak. Hau lasterketa burua da, zirkuitoan sartuta, Bolts, Difo, Eli eta Logan Jalaber. Laukotean, garaipenik egin hortutakoa, ontzekoa da. Aurten bertan, 8 ditu. Edau bigarren talde handia izango da. Da, bai, horrela da. Horretos MG-ko aldanien, bantzela bigarren postu horretan, Sinto aurrian, eta, bueno, klaru dagoena, Nikolanek nuduela hone bat egitea, zeia, iru minutura igotzen hori da, diferentzia eta lan gatxarek honek erugugin bat egitea. Talde txaitxiz, David Etxebarria dator, eta horre Euskadik, oker ezpanez bidak hartza, Roberto Laiseka eta Igor González de Galdean hori iruditu zait, atzerapena, ia iru minutukoa. Iru minutu eta 5 segundura ari da pasatzen, talde txoa, bigarrena, beraz buruan lau gizon, 40 segundura talde nagusi bat eta iru minutura hemen pasatzen ari den bigarren talde hau. Elmugarako 45 kilometro geratzen dira, kilometro asko dira orain, Marino. Bueno, bai, klasiketan ez asko, 45 kilometroan bastante gozak, bastante egin eguten dire, baina, bueno, ekusitxe zelago diferentzia doden eta zelain diren eskapada eta bar, ba, bueno, nik usten depa gozak asko aldatzeko mundu duela, eta nik usten guztien hau lakote honek ailegatzen guen nago da nik elbugara. Atzean, momentoz, ba, bueno, Raboan bakarrik ari da tiretzen, baina, bueno, ez du guztien horrek diferentzia gorutzi jotzen. Eta hor ba, zer esanik ez, beste talde batzu beba dauz interesatute lan egiteko batzean. Zer esanik ez, ba, bueno, banesto eta ordezkari undia deko atze talde horretan, eta nik uste dut pixka diferentzia gorutzi dut zemudu ba, lanean sartuko direla. Eta, bueno, zer esanik ez, ba, bueno, ba, mapeiko apio ba dauz hor lan egiteko bezala, La Francia Les Jusqueop korredoreak nik uste dut sartuko direla segurazki lana egiten, eta bueno, beste batzupe bai. Gehien ez behar ikusten dut, ba, ikusi beharko dela
Ze pasatzen den, bueno, ba, igora horretan. Gusten dut, pizkat, korredorik ez duela zautzen igora hori, eta dana, ba, hortxe dago zintxeiken, ba, ber, zer pasatu litiken igora horretan. Norain ego eixe litiken selezioa, hil litiken agorri igora horretan, eta pizkat, ba, intxeiken igora horretan. Eta handik horretan ikusten dut, ba, ja, konzeptu badekela korredoriak itzuliekin, eta ordu, ba, bueno, ja, erabaki batzuk hartzen mugu dutikela korredoriak. Geukere badukagu gogoa ikusteko igoera nola modatzen den jendea. Igoera ez da luzea, baina gogorra gerta daiteke. Bai, eta honek, ba, nik usten dut mundialen antzera handia ekarriko duela, ze, bueno, kilometro batzuk bada euskorrodorik egin je, klasika bada, eta klasika bat mundial bat antzera zemarra da, hombre, mundial baten korredoreak nik usten dut, ba, kalia handikoa dauzela gehien ez beba, estatu guztietako bueno, ba, selezioa etortzen zi, eta kalidade handia etortzen da, eta beha klasiko honetan kalidadea, ba, mundialen antzeako urra-urran dago, eta zer esan nik ez, ba, gauzak, ba, antzera samar izango direla mundialean, eta, bueno, ba, klasika honetan. Mundialean hogeita hamar bat kilometro gehiago egin beharko dituzte. Gaur berrunda hogeita hamar dira, mundialean berrunda irurogei izan hori dira, gutxura bera, berrunda irurogei, irurogeita bost, buelta horretan. Eben duzu Brosar, Pirineoetako lehen jardunaldi erabazi zuen frantziarra, aurtengo turrean, jakina, ordoa Gontzenkov, ordoa Hebner, bere taldekidea, iazko irabazi, Udo Bosch, lasterketa buruan, Jalabert, Eli, eta Diforekin. Ia, gizon hauek nola moldatzen diren munduko txapelketako zirkuito honetan. Hau da tarteri gogorrena. Oriamendi hasi dire igotzen, Bolts, Jalaber, Eli eta Tifo. Azken erreferentzia 50 segundukoa bada zerbait, Marino? Bai, diferentzia, baina hondi, ba, minutori pasatu arte ez da diferentzia. Hondia kilometroa gehatzen dira mugara eta horatzen bakari, ba, talde bat bakari dago. Eta nik uste dut igora honetan atzean iguelo litikela movimento batzuk eta horrek ekarri diteke talde hori puzkatzea be bai. Eta nik uste dut, ba, ikusi dutko dola, ber, hau pasatute gero, a ber, ba, ze aukera hartzen duen korredore. Animatzeko moduko diferentzia da, tartean gora doan bitartean. Aurrekoen animoak zuzko. Ondo etorriko da, Jalaber, Tifo, Bolts eta Eli. Euneko bederatziko porcentaia du iguerak, tarte horretan. Hende asko dago. Klasiko egusten. Urrian ez takiru izango hemen. Jalaber, iguera erritmoa jartzen, beratzean iazko irabazlea Udo Bolts, Tifo eta Eli. 56 segundukoa azkeneko referentzia. 56 segundu. Eta hau da jende emana inigo. Bai, bai, beste urte bat eta baina gutxixiago ezago gaien behar bat akaur jaizkibelen, baina han egoten direnen batu bentsat, ona etorri dira eta oso giro ona izango dute txirrindulariek hemendik igotzen diren bakoitzean. Lehen da biziatzean gelitzen ari dena, Iñaki Aiartzabonea da, baina aldaparekin batera, lehen da biziko eraso kolpeak ikusi ditugu hemen. Tropel nagusian minutu ingurura hurbiltzen ari zen erreferentzia aurreko taldea, baina hemen bizitu egin dute pixkatxo bat erritmoa, eta jakin egin behar ez dute duten pixka bat murriztu. Oso gogor dator taldea, tartaia jarri da buruan, bere atzean Davide Rebellin, atzerago Roberto Conti, bizi-bizi, talde nagusia, lasterketa gura hemen duzu, behek aldean, hauek igo dute. Orain ezkerra aldera hartuko dute, hor bide gurutzean, oraintxe, bien bitartean, pankartapetik, pasatzen talde nagusia. Buruan Tifo, Bolts, Jalabert eta Alberto Eli. Beltran atzean doana, Erik Dekker da, holandarra. Esprin polita duen, txerrendularia. Ernesto Giru gizon ditu, Beltran, Abraham Olano eta hemen ikusten ari garen, Angel Luis Casero, Ezber, Tosni, Hebner, Brochard, Rebellin, Tafi, Digan, Xandri, Xandri lesartu da, Eulog eta Peron, Ordoa, Jon Odriozola, bere taldekidea Tartagia, Kelme gizon bakarra darama, Eskartin, Vandenbrug ere hor da, Merkatonek beste bi, Conti eta Podentzana. Manolo Zaitek berak izan duen bezala, atzean bada interesik duen zirrendularildik oraindik, eta saiatuko dira
orain arte lortu duten abantaila hau ez erezean uzten. Igotzen hasi dira aurreko lau txirrindulariak, berehala esango dizuegu zenbatekoa den aldea. Ia aldapa ora, nobeda derik baden, Jalauer, Bolt, Bifo eta Eli. Amagos kilometroko zirkuitoan, batera eta bestera. Garbi dagoena da, diferentzia bizkena-bizkena jisten ari direla. Orain, gozete iztaldeko txirrindulari batzuk ere ari dira. Aurrera hurbiltzen baina, Manuel Beltralda, 28 segunduko aldea. Aurreko lau gizonak eta atzekoen artean beraz, bizkena-bizkenak erturatzen ari dira tropelekoak aurreko lau hauen gana. Orain Casero, Casero atera da taldetik, Aztela eta León, proba irabazi duen Angel Luis Casero Valentziarra. Bere debut urtean etorkizuneko turra irabazi zuen, urrengo urtean, Vuelta a los Puertos. Iazetzen garaipenik lortu eta urtean lortu du. Aztela eta León proba irabaztea, bertan errojoren kontrako saioan nagusitu zen. Jalaber, anibili da, Caseroren gandik gertu, Jalaber momentuz aurretik da. Ikus ezagun zer dion kronometroak, Angel Luis Casero, Aitor Garmendi aurrator, iruaren tokian, kontriez, partean. Asko luzatu da, amalau segundura, amalau segundura, pasada talde txoa eta oso indartxo Angel Luis Casero. Bai, esan dugu zela, forman dago, eta moralakin be bai, garaipen hartu da guntxe, eta... Ordo, ba, bueno, demostrazio gure du, noaino baliatze egun da, eta, bueno, eta ikusten ari gara, bueno, mine indula eraso horretan. Areta be, ba, ez dakit, ez da, pasatu liteken, pasatu liteken da, ba, bueno, kasero bate litekela hori dukin, ze, ja, begi biztandekoz, eta horrek karri liteken, ja, bueno, bai, Fondriz epe bastante burran bokatu du, eta bate egiten gure nongo direla, eta horre diguel beste oin talde txobate liteko horra horrean, aunque difentza oso txikia diretak usi behar batzean ze pasatzen da, aunque, ba, bueno, klaru da gona Rabobanek espo duzartzen korredoreak balan egin gudula harukekin bat egiten. Hemen dator boskotea, Difo, Eli, Jalaber, Bouts eta Casero. Aurreneko itzulian, 40 segundurekin pasa dira. Bigarrenean 36 segundurekin ikustezagun. Anatzean ikus daiteke, peroto ja edo talde nagusia. Dudari gabe, diferentzia txikiago izango da. Jalaber buruan dela, azken itzulia astera doa. Azken 15 kilometroak 17. Edizioa bukatzeko. Begi biztan dara matzatalde honek aurreko bosta. Eta segunduak hor dituzue. 14. 14 segundu besterik ez. Marino, lasterketa bizi bizi dago. Bai, bai, eta oraindik gozak, bueno, pilpilan da dituzuet. Joen diferentziakin bat egin dugu, danak, eta, bueno, azken dugu gorra hortan. Ikusiko dugu hor zer pasatzen da. Ikusi dugu ba Casero indartzu ondala eta bueno, pizkat indar batzuga gastatu duz eta postera hor azken egoera izatera esamaz beste modu batera ikusten dira gauzak eta hor ba esperientzia duen korredoreak eta aurre urteko duela eta hor ba azken baten taldetxo bat aldiatuko dela ez bogara, ez da gizelakoa, baina taldetxo bat bakarrik iztopetzen aldiatuko nik ino. Angel Luis Casero bakarrik geratu da lasterketa buruan. Añorgatxikin, Banestoko Palentziarra, hor duzue, jotake besteak arrapatxarekin batera. Hau da, taldea boskotearekin bat egitera zifan momentu berean, atera da Palentziarra. Eta metro batzuk hartu ditu, orain nire Stephens, jarri da talde horren buruan lanean. Hoi segundu diferentza bat, eta hoi segundu agutatzen duen olitekan, agora. Horreban beharko duen guztia, da, Difo berriro. Logan Difo. Logan Difo, Andrea Peron beratzean, Mikel Zarrabite atzerago, Logan Difo, lehen lasterketa eta buruan izan da, oraindik ere geratzen zaio, zerbait. Logan Difo, Suitzarra, Angel Luis Caseroren bila. Antzulu pankartatze, gantxe asko beratzen gaina harrapatzeko. Duen guztia ematen ari da. Miguel Induren entzerra jendia dauka, ez ordea, aldapagora, hau baldarra bada. Aurretik ikusita, antzeko plantako gizasenea da, baina aldapa gora, ikusten ari garen ez, baldarragoa da Valentziarra. Angel Luis Casero, Andrea Peron, Isar Bigen, Mikel Zarrabitia, baloti ere hor da, Abraham Olano ere bai, bere atzean Gontzenko, atzerago Tartagia.
txerrendulari batzera batean, Rabo Baxiko Michael Fogart, txerrendulari batzera batzera batzera. Andrea Tafi, ikusten zagun, la franseko gizon batera da, Mangen. Ja, bai, Mangen da, listo Mangen. Angel Luis Casero. Eta Dufo. Eta Dufo. Eta Bia Urbina Mangen. Osea, hau da, izgat, raro, xamarra zelan, Dufo, lehen hainbeste kilometro eta jota aurretik, eta oain bat egitea atzetik erasoa jota igoera horretan, ba, bizkat harritzekoa da. Bizkat hor, ba, esaten nahi du, ba, despiste hundi eukin duela Casero aurrea guzten izteaz, ez dago zentzurik. Olako indera askunda gutzi aurrera juten Casero hori. Dufo eta Angel Luis Casero biak elkarrekin dira. Orain, zeinek egingo du hor lan? Da hor bize bilurrekin eta orduan batzen guntzako bizka bentaja eta beste korroen bat etorri liteke hor enpalmatzen honekin. Diferentzia oso txikia dire eta edozen momentetan egiteke bat danak o taldetxe bat aurrera jun o bueno, gauza asko pasatu liteke ez. Atzean ze ari zara ikusten inoiz estaran? Andrea Tafik orain jo duela aurretik. Abraham Olano egin nahi izan du aurrera, baina ez diote utzi. Oso segundu gutxi daude aurreko pilak eta tropel nagusiaren artean, baina etengabeko erasoak ikusten ari gara orain Rabe Bankeko beste txirrindulari bat da. Azkeneko kilometro hauetan ez tapakerik izango. Sorensen. Bai, ben Sorensen. Bede atzean Merkatoneko Ezber. Gitez ber. Atzera baskartin. Horra bieskazkoa. Hemen horreta doizen bitartean, ba, lasaitasun horretan beti aurrekoak kopotzen bedire, ba, eukiliteke posiblea. Hor dituzte, hor dituzte. Eta hoen edo zer pasatu liteke hemen. Kopulu hundiena segurazki festina izango da, baina azkarrenak ez dire festinako korredoreak. Bortolami kontuen ekin biharko da. Xandri orain. Xandri eta bere atzean Ezber. Bost kilometro helmugarako denak batera. Ja, jetxieran, nobeda derik izaten den. Gatsa da, baina hor behar orkizten dugu bande buruko bere pausten eskututu duela. Eta korredore askar samara da eta posible ekin, abraan eko zer esanik ez. Etxean dago eta nik usten dugu abaik, osala posible batzuk. Zoren zen be korredore ondo moldatzen den korredore da, Bortolami bai. Eta ikusiko dugu, a ber, ba, nik usten dut oso pilpilean dagoela garaipena eta sorpresa doletekela, ze azkenengo kilometrutan, ba, ikusten da olako talde bat ez daula kontrolatzen eta eoletekela olako erason bat eta metro batzuk gina jeatu korredor mape bai, daneti pasatu litegola talde hundi baten. La franseko Mangen ere kontuna hartu beharko dugu, Marino? Bai, bai, bai. La franseko bai. Frederik Gedone jozuen ederra, Paris Ruben. Uste gabe, harrapatik bai, mundu guztia. Eta turrean, Mangenek, espinean. Bai, espinean lortu zuen. Inork uste etxuela, han azaldu zen bidezoa kora jasotan, gainera urruti dugu zuen, eta lortu egin zen. Rol Sorensen, bere taldekide bat, ez dakigu, Dekker edo Jonker, elmugarako lau kilometro. Dekkerri jodu lehazo da Sorensen benazetik urten du, eta... Hor dituzu, Raboan taldeko biak eta... Ba, ointafi gatzari gortu. Banako lerroan gainerako guztia. Rabo Bankek hemen aurrean lau txirrindulari ditu, Fermin, Raul Sorensen, Erik Dekker, Patrick Jonker eta Michael Boger. Hau ordea Iorria Mendin galitu eginda, beraz beste hirura galitzen dira. Hori Dekker da aurrean doana, bere atzean Sorensen, atzerago Tafi. Gero, Refin taldeko gizon badoa, Kolatze. Stefano Kolatze. Eta hori oso korrela espertu da. Donostia klasikoaren historian izan den esprinik. Haundien, izango da? Ba, hilaren gopustarako. Iru kilometro besterik ez. Hama zazpigaren edizioa bukatzeko. Taldea itxiz, Roberto Conti. Aldapetan behera. Hortiz, zuzenean Urbieta kalera. Ah,
Goizeko 11 eta erdietan hasieran proba bukatzera doa. Bataz bestekoa 29ren bueltan ibiliko da gaur. Protagonista kilometro gehienetan gogoratu, Iñaki Artzagoena izan dugu. Iñaki Artzagoena aizkier pasa ondoren harrapatu dute. Xandri 2 kilometro mugarako. Maximilian Xandri britaniarra. Veteranoa da, aurten ez du garaipenik. Donostian azken urteotan, ba orain bi urte, 7. izan zen. Seigarren postu bat ere badu, 92an egindakoa. Gaztansek, ordezkaritza handia dara ma, Xandri, Rabeli, Eulot, berriro etenak elkartu dira, lotoko Thomas Fleischer, kontrolan egiten telekon, denak elkarri begira, lasterketa polita ikusi dugu eta bukera ere uste dut, zola garra izango dira, Jon Odrio zola! Batetik baloti, Antiguoko tunelera iristen direnean, kilometro bat faltako da, hortxe dihoa, Polti etxeko gizona, baloti erasoa jona jan. Jagaretia urtendu den ruberan, eta hor, ba, ez dago diferentziarik, Bortolami hor gozten da, Bortolami kontu negiteko, ez, diferentzia eta... Tartetxo egin dute, ba, tartetxo egin dute, Jon Odrio zolarean da. Mikel Zarrabitia, Jon Odrio zola. Da, Bortolami. Gianluca Bortolami. Baina hor bilurra dago eta bata beste behire. Inok ez dugu dut iratze. Jon Odrio Zola eta Mikel. Roberto Petito. Baita. Jon Odrio Zola baina tierra da buruan. Mikel Zarrabitia, horzak estututa. Ikustezagun. Mikel Zarrabitiak ezin du. Bortolami, Baloti, Jon Odrio Zola. Atzean Eli dator. Elien atzean Peron, atzerago Gontxenkov, atzerago Brochard. Azken metroak dira, Bortolami buruan. Bortolami munduko kopan bi proba irabaztakoa da. Bi proba eta munduko kopako saikapena ere bai. Ikustezagun azken esprinean, Bortolami. Ikustezagun, Fondriest, orain erdi erritik. Ea, Bortolami, Bortolami. Ia... Ba, la franseko Rebelin. Jaso ditu besoak. Estai mainen hor Rebelin izan da, eh? Izan daiteke. Kaskoarekin Rebelin, seguren. Baina oso eskauzak estu izan dira, eh? Oso estu. Davide Rebelin. Italiarra. Kaskoarekin hor barne barneti sartu den txerrindulari hau, Stefano Kolaje duzu, eh? Ja, errepikaldiak zer dioen. Esprin estua izan da azken metroetan. Zumalakarregi etorbidean. Donostia, Donostia klasikoaren 17. edizioaren bukaeran. 250 kilometro egin ondoren. Talde handia helmugaratu da. Ikusi dugu, Marino, munduko txapelketako zirkuitoak zer eman dezaken. Bai, da ez da uste nolako selezion din. Ez, nik ere gehiago zera uste nuen. Bueno, hori ba, ja komentatzen zen, azpaldiki ja jakin zen eti zelako zirkutu zen, ba, esalako lago selektiboa, eta nik uste ba, gerko proan bitartez, ba, horrela segitzen duela. Bortolami, Jon Odrio Zola hortzak eskututa, tartean italiarra, Baloti, Uñatiarra benatzean, Mikel Odrio Zola, oso proba polita egin dute, bai, Rebelinda, kaskoarekin Rebelinda tor, bere aurrean Peron, horre ingo du, irudietan eskubira Rebelinek, Fondresten atzean. Hor dator, Fondresten gurpil hartuta, Rebelin. Bortolami artean buruan. Hor dator, Rebelin, bere kasko eta guzti. Eta... Ia... Ba, Gontxenko bera ere... Bien artean dago. Etzen aparte. Ba, bai. Zoren zenek aurri nahi du. Kolajek ez da gitiru arren noin gozaren, eta... Bai, jauna, Rebelin, Gontxenko, Kolaje... Fondriest, seguruenik. Bai, Fondriest, Bortolami, Zoren zen.
Mundu Kopan orain arte garaipeni lortu gabe zen. Davide Rebellin italiarra. 26 urte laster beteko ditu. Ba gaur, 9 da gaur. Bederatzi da gaur. Ba gaur bete ditu 26 urte. Ni errojori begira nengoen, ia gaur urte egun ote zen. Eta gaur marka egin du. Bere urte betetze egunean damen egun da, posiblea dundia Bortolami garaipena lortzeko. Hor ez dugu naixen Bortolami gazko arrezgatzea eta nik usten dute garaipena lortze galdu dela. Hor arrezgatuko zuen gehiago, seguraski garaipena lortuko zuen. Bortolami, Baloti, Jon Odriozola, Mikel Zarrabeitia, Eli, Gontxenko Fezkerrea, Peron, bere atzean Davide Rebellin. Esprin oso berezia izen da, ez da organizatu izen esprina eta kolokazio oso importantea. Eta hor, ba, bueno, zeinen edu eta hartu, eta, bueno, hor, nire usten dut, Rebellin alde ondala, ba, bueno, fondirezek lanzautzala oso oso ondo. Eta, bueno, ba, bera suerte eukin jua fondezen edu bere hartzea, igual, ba, bueno, hori irabaki gartzea beha, ba, klaseko korrentzako da, eta berak, ba, errubera oso polita hartu. 26 urte bete dituen egunean, Davide Rebellinek lortu du klasikoa irabaztea. Donostia, Donostia. Bigarren Kontxenko, hirugarren Kolaje. Eta Mundu Kopan lider Rolf Sørensen. Bortolami bat zitugu izen arrezgatzea, arrezgatuko zuen, iguel, ba, garaipena lortuko zuen, eta atzatik gero lanzatu etorri dira, eta ez du dukin Bortolami gero, ba, hori ritmo aldak eta fuerte egiteko modurik. Jon Odriozola egin du lasterketa eta buka. Hemen txatokagu, Fermin, nahi baldin baduzu. Horan txari gara ikusten. Hemen, brotxarrek. Horan txari gara ikusten, ailega era. Lasatu du, gero, hemen urten du ezkerraldetik fondiria segre fondezen errebelin. Rebelin, kolaje gartu du, eta bestaldetik gontxar bakar-bakarrik espintzatzen. Gontxenko, eskubitik, fondri ez eta rebelin ezkerretik. Hemen txatokagu, Jon Odriozola, Fermin, iruditzen batzitzu, zai dago. Zorionak, Jon, ikaragarrizko lasterketa egin duzu gaur. Bai, pena bat izan da bukaran ez, joe, hor bertan ikatzea ez du bitu eta ikusinen, ba, lehenengo ia, bigarren, da, esprinan ikatzean ez dut ikusi, pentsatete huekoa zegoela, eta pena bat hartu da ez, adi, bueno, pentsatu bete momentu hortan, ba, bigarren iteko posidan eukala ez. Erasoa kilometro bat faltazela edo pixka bat gehiago jo duzu, esperantzarekin, jotzeko momentuan zer ikusi duzu dena galdiriz edo dela edo? Bai, ikusi dute dena geldik eta bueno, probatu bindet, ez. Agian esprina meneko azkarra naiz, baina momentu hortan ba ez dago pentsatzerik, ez. Probatu eta kitxo eta bueno, lehen hau ere probatu dut pare bat aldiz da eta posi nago, ez. Solako klasika baten aurrean ibiltzea importantea da niretzat. Inaki hartzauena hor duzu, podiumean. Ondo merezita dago, dagoen lekuan Inaki hartzauenak. Kilometro asko egin ditu alde egin da. Ez dakit, guztira zenbat izango ziren, baina eunda irurogeita marren bat, eunda irurogeita zazpi edo, oker ezpa naiz. Rebellin, 26 urte bete dituen, egunean, Donostia, Donostia klasikoa, irabazi du, italiar honek. Garaipen handia, garaipen garrantzitsua, Mundu Kopako garaipena. Asko balio duen garaipena da, honek giroan etapa bat batu. Eta gireko etapa horren aldamenean jartzeko moduko da, gaurko garaipena. Bai, hori ba, bera egizu dutu ezta, baina gaur iguela da izen korrode gehiago medito gehien ninduena garaipena lortzeko, baina bueno, horre onda, da garaipena lortu du eta hori da nire zundepa garantzituen azken baten. Horre ba, eskutu nibili dire hor korrode asko eta bueno, gero azken momentuan agertu dire. Fondri ez gehiago agertu da, kasero jordu dira zabitzatea dintzeta alegin dira kasero nartzen jutea. Eta bueno, ba, olako rekordio estanen saletiboan, ba, bueno, beti bitne aukerak korredoreak beste aukera gehiago oten dire eta bueno, beste korredo batzuk bitne posilea eta gaur, ba, bueno, Rebellinek osa danago ondo aprobetxatu du eta garepen hor dira. Honek Euskal Herriko podiumak maiteak dauzka, Marino. Honen fitxari begiratuz, 94ean, Euskal Bizikletan, hirugarren bukatu zuen. Urren urtean, 95ean, Euskal Herriko itzulian 5. izan zen. Eta gaur egin da, Donostia Donostia klasikoaren podiumean, gaur irabaz bereza da. La Francesa de Ye, taldeko Davide Rebellin italiarra.
Beste sari batzuk eman dizkiote, baina txapela oraintxe bertan antziko diote aurtengo klasikoa irabazi duenari. Bere irritar batzuk ere, bere herritar batzuk ere inguruan dira, behar bada oporretara etorriak, eta hasi dira Happy Birthday kantatuz gaur bere urtebetetze egun delako. Burua estaltzeko moduko txapela jarri diote.